Aurrera darrai txapelketak eta 6. bikotearen txanda da. Azpeitiarra datoz orain, lehenengo aldiz datozela gaurkoan txapelketa honetara. Alaxe da bai, arditzagun txalo bero batez, Mikel Subinas eta Maite Beobide, hemen txai dira, bi gazteak. Mikel Subinas eta Maite Beobide Azpeitiarrek fandango eskaini digute eta harinari heldu aurretik, orain, hauen jantzi buruzko aipamena izaro. Horixe da, adi orain Mikelek daraman alkandora, zuzen ere bere birraitonak zuen alkandora baten kopia da, eta galtzerdia, garai bateko baserritarrek erabiltzen zituzten marrazki berbera dute. Maiteri dagokionez, Gona, Loiolako liburutegian aurkitutako argazki bateko amuna baserritar batek soinean daramanaren kopia da, azpiko Gona eta galtzak, bere birramonak ganbaran gordea zuen ariaz eginak dira adi, Eta ikusten duzuenez, biek ere abarkak jantzita dituzte soinean, Hauek dira, orain arte ikusi ditugun, lehen abarkak hemen holtza honen gainean. Bueno, bikote, prest? Bai? Mikel eta Maite aurrera harinararekin. Animo, bikote.
Mikel eta Maite Azpeitiarrak biak, 17 urte Mikelek, 27 Maitek, nagusiena da, kasu honetan txapelketan Maite. Bueno, ez du erraza izan berra izue ikusentzuleak, hortxe taula gainean, epaimaiaren aurran, hainbeste gauza kontuan edukitzea, erritmoa dela, konplizitatea, bien arteko, bueno, teknika, freskotasuna, ze hori dena lortzea, Mikel, saiatzen zarete behintzat? Bai. Hori da helburutako bat? Bai. Bueno, besteak beste, Maite, zu txapelketa askotan partatutakoa zara, hauten lehenengo aldiz seguran, zer ematen dizuete txapelketa batean, olako txapelketa batean, zeintzu dira alde honenak? Bueno, azkenin, dantza gustatzea zaizu, hoxe eta albazu, hombre, olako egunetan da, nerviosa gartzea, da, igual, ez duzu nahi bete disfrutatzen, baina, bueno, guri dantzaitiz gustatzen zaigu eta aurte etortzea. Hori da, honek beste bultzada hori ere ematen dizutelako, aurrera segitzeko. Bikote, aktu arnazala zai deskantzatu, eskerrik asko eta sortean. Bai.